Bainatik gauz, aterkinak egiten dituzten espeleta lantegixan, eta gurekin diseinatzaileetako bat, Mireia Arregi, ezta? Egunon, Mireia. Egunon. Bueno, zuek hemen Oñatiko lantegi honetan, Oñatiko lantegi honetan, hemendik kanpo bai. Pitzin bat, mugitzen zai, merkatu baten, pitzin bat, ba, aterkixak, gama altuko aterkinak, ezta? Bat, merkatu hori da zeuena. Bai, guri guztaixakona da produktua ondo zainketia, beti da Nikola izan da, eta baiten du lan gama altu batian, ba, bai etxien inako aterkitan edo hemendik kanpo inako tanbe, zainketan du detaile guztiak guztaixak diseinua ona izatia, material onak erabiltzia eta detaile guztiak asko zaintzia, mimo zindako aterkixak. Hemengo lantegixan bertan, zer da egiten dana, Oñatin egiten dana? Oñatin gaur egun egiten du, guk esatexau etxeko aterkiak, eta ezaren keke dakun gamarik altuena. Ba, erosten dia telak Italiatik ekarten du, beste datzuk Portugalen egiten du, eta baita montura italianuakin, eta... Ba, beti bezuek diseinauta. Bai. Bueno, batzuk, Italian erosten dian batzuk, ja handi, guk faten gara gure proveedorienara, eta aukeraketan dut telak. Eta beste datzuk guk diseinautako edia. Eta ez da zabitzen, baina bat, Italiatik eta ekarri, eta gero hemen ikien da? Hemen ikien dana da, dana josi, oza, moztu, josi, eta dana ba, aterkia bukatu. Ze estilotako aterkina da hori, hemen ikien dan hori? Hemen dakuna batez be da emakume elegantiari behitutako, zuzendutako aterki bat. Azkenian barabiltzen dira lora asko, gero jakarrak, tela berezixak erabiltzen dira. Eta gehixen bat, gazte-gaztiak oloko aterkiak ez da berabiltzen, baina andrandako aterkiak eta gero baita gizakumeana, kondo jantzita, aterki elegantia, horra bideratuta dago. Eta gero badako iberes jasun bat, ez da, bitin bat, aterkin bera eitzeko momentuan, kontutan hartu behar dira, dibujua bera joan behar da, ez da, horako? Bai, badako egiten du erabateko aterkiak diala, 8 puntak ero 8 irukiak dira desberdinak. Orduan, bat abestian artian josteko kontu ondiz ibili bizara, bai, mostera askotan, da bai, kosturak eta zaintxu bidea, diseinu egoteko ondo, bat abestiekin ondo jositza edo ondo lotuta, gero imagen bakar bat hartzeko beha dana bateren ja dauenean. Eta hain zuzen be, hemen tindara aterkin hori da, hain bat lekutan saltzen da, tartian Oñatin be bai, baina New Yorken Manhattaneko 5. Avenidan saltzen da. Bai, badakuan bezero hon bat egisa esan, urtero torten xaku eta behan dako egiten du kolekzino bat, bueno, azkenian kolekzinoa berdina da, bai Oñatin saltzen dana eta bai New Yorkena, baina guztu bakin beha torten da, ukeraketan dau eta egiten xau behari be, gura dauena. Bestelakoan, aurtengo, bueno, 2017ko kolekzinoa betara dozue, pitzima ze tendentzia atakua da? Ba, aurten adibidez, batez be, udaberrirako datoz kolore suabetxuak, ba, nude esatexako rosa suabe kolore hori, eta lorak be bai, baina pitzin bat, ba, tendentzia da nahiko lasaixa, ez? Ba, adibidez, kasu honetan, badaku, ba, ardeko deritzon estetika hori intzana, ba, berriz ekarri du, eta, ba, era hortako diseinuak, lorak, eta kolore argixak. Eta gero baita, badaku gure izan du, udarako be, euskitzarako balixo dauen sombrilla bat edo aterki bat, ez? Gero eta geixau jentiek badako arazuak azalian, eta gure izaten dau, ba, euskitzatik eta baitia. Eta orduan be, hortarako be, aterki berezi bat etara du. Kolekzio horren barruan dau, eta da, balixo dau gainea, bai euskitzako eta bai euritzak. Bixetarako, ez? Izango zen, montura aldetik bada, japoniarrak erabiltzen ebein aintxinako montura modukuak, baina gaur egun eratuta horrek esan gura dau, bareiak eta diala fibraskuak, gero aluminioa da, eta bai kontutan izan duna ite askotan, da adibidez euskitzan reflejo guztiak eta pitintxo bat mugaketako erabili material matiak. Eta honek dakona da, azpikaldetik dako inglesez esatexako coating berezi bat edo bukara berezi bat, honek egiten dagoena euskitzi guztiz izlagatu. Babestu. Erabat. Eta berrota marreko krema bat eruatia buan. Hori da. Honedako protekzinoa berrogetamar plus izango litzakena. Gero badako zue, adibidez, beste diseinatzaile batekin, ez da, kolaborazioak. Bai, badako adibidez dago diseinatzaile bat dala Catalina Estrada, bera... Honek di, hemen dauz, ez da, etorri mirila, bai. Hori da. Bera da, kolombiarra da,
eta izaten dau kolaborazio asko, ba marka desberdinekin, adibidez Camper zapatilekin, ez? Eta berak egiten dauena da bialketan dosku bere diseinuak eta guk egiten duena da, ba aterkira adaptatu, ez? Eta azkenean ba bueno, ikusten da oso oso karibeño gogoa da, ezta. Bai, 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 oso tropikala da. Gaino gaur oso modoan dau, eh? Diseinu tropikalak eta asko iruaten die eta orden ba honek dako fan batzuk, esan geke fanak, gero bezero oso berezixak ero, bueno, guztai xakonak asko, ba, holako dizan. Jarraitzaile dianak ez da, honeik ere. Hori da, hori da. Zer da, pikin bat, esango, Toñati baten eta New York baten, petzeo, guztuak difendiek izango diela, ez? Zer dago kezkaketan duguna hemen deba horien, Euskal Herrian? Ba, hemen batez be gauza nahiko diskretuak eta kolorie be izan media nahiko neutruak. Osea, urdinak asko eruaten dira, marroiak, da nahiko lasaixa. Hemen konkretuki oin kolore oso bizixak ikusi du, eta bai gustatzen dira baita, baina generalki kolore lasaixak. Leketan dugu que guardasola komplemento gisa, esan gurot, o funzionalidade hori bakarrik kontuan hartzen du, ero, bueno, ia pikin bat, eze honeik, ba, bueno, azkenian jas hartzen dira zeure komplemento gisa, ez, ja, moda baten barruan, ez da bakarrik euritxati ba beste nau, baizik eta beste zerbe gisa da. Guko leketan dugu aterkina? Ba, bueno, hola, hola, segun lehenau askoz gehixau, lehenau baizala aterkia importantia zan, komplementu ba gehixau, eta bat ez behagoten zan da domeketako aterkia, ero mesetako aterkia, oza, emakumiek baten zian oso ondo jantzitea, eta aterkia oso importantia zan. Gaur egun gaztiak bat ez be, edo zein aterkia hartu, eta listo. Baina berez jasteko komplementu ba da, eta gaine azkenian bukaeran, emutexeuen azkenengo toke hori aterkia da, esatik ikusten du jentia. Oso elegante jantzita eta publizitateko aterki zar naskarri bat egin jola jenpaten da. Adibidez boda baterako, ez da? Goitxi baino ondo makila, peluke, isia, erropia eta ero guardasola. Exactamente, hoi da. Zasuk zainketan duzu, ez? Eskontza baten, detaile guztiak eta bueno, urixa bada eta azkenean ikustezu aterkia dela, ba, bixen. Eta gu asko fijatzen gara la, ba, pena bada, egisa esan. Eta merezi dau gainera, aukera eukitea merezi dau dana kontutan hartia. Eskontutan hartu, eh? Eskontza bat balin bako zegoen gainea gualdi honak azten diela eta azten diela olako zerak eta ba, jota, gainea, etxien bertan eukitza, ez da? Hori da, adibidez nobi izan dako eta bai egiten du aterkiak, parejian dako dia zurixak eta bueno, hori bai, nobi izi ez da faten aterkizar batekin, ez? Bai, argazkitarako eta asko erabiltzen da, baina gero inbitagoak edozein modutan eta pena bada.